¿Erratzea? Ah, vale. Entzaxu izan da. No pasa nada, empezamos. Ba. Ongi etorri danoi, 2005-2006 ikasturteko gradu bukaerako lanen aurkezpen publikoa eta batxe bai, Kimu Berri Zarixeta. Eskerrik asko hemen zazen danoi. Bueno. Jakingo zuenez, aurreko urtitan, Kostin eta honintza egon izan di hemen aurkezle lanetan, baina goazen egiz izatea. Piskata burri duzin eta kriston txapiz hartze ben, orduan aurreko urtin, inobati pentsaben eta ikaslik aurkezti pentsaben, hirugarren mailako ikaslik. Aurreko urtin antxatzen da zen bisak aurkeztu ben, nekok eta naroak, eta aurten be inobazio txiki bat ekarrerau, nobeda txiki bat. Hemen gaz, aurkezle bat, ni neu, nare aurrezti, eta neure itzultzai izango dana. Helen neukariz. Kaixo, nei oaindik batzutan kostatzait narea ulertzea, da urte pasadie, baina ondarrutarra da. Baina, ongi etorria eman dizue denoi, eta nik oain eskerrak emango dizkizuet. Eskerrak bereziki eta ezer baino lehen guztia posible egin duzuen guztioi. Batetik, erakundeen ordezkariei, zuen proiektuak burutzeko gure ikasleengan konfiantza jartzeagatik, eta baita enpresa eta erakundei, tutore eta irakaslei. Bestetik, Mondragon Unibertsitateko eta Humanitatea eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko ordezkariei, eta nola ez ikaslei, ze behar gabe hau ezingo zen posible izan. Así que mila esker guztioi. Eta ekitaldiari hasiera emateko, Mondragon Unibertsitateko errektoreari eskatuko diogu hona etortzeko, eta gurea baino formalagoa izango da sarrera bat emateko. Aurrera, Vicente Atxa. Egun on denoi eta ezakit formalago izango naizen edo ez, baina bueno. Aurreko urtean ni ere bai hemen egon nintzen eta lehenengo aldiz bai onintzari eta goztineri eskerrak emutea beste urte baten gonbidapen luzatzeagatik. Eta eskerrik asko guztioi, ikaslei eta baita enpresei eta epaimaiei gaur gurekin egoteagatik Atxabaltako kampus honetan. Kimu Berri jardunaldi honetara etortzeagatik, mila esker. Gure unibertsitatearen misioa, pentsaiten dut ikasleek badakituela zein dan, gure misioa da gizartea eraldatzea. Eta askotan hau kontaiten dugunean, esaten dozkue, zuek utopikoa zarete, bai? Porque zuek unibertsitatetik gizartea eraldatzea hori, hori pentsatzen duzue, baina hori oso zaila da. Eta nik beti izaten dut, igual utopikoak izango garela, bai, baina begiratzen badugu Mondragon Unibertsitateak nundakon eragina handia, ze eskualdetan daukagun guke eragina, nik uste dut ez dela kasualitate bat eskualde horretan aberaztasunaren banaketa orekatuagoa izatea beste eskualde batzuetan baino. Edo ez da kasualitate bat estatuko langabezi tasa txikienak izatea, urtero, edo ez da kasualitate bat besta ikerketa eta berrikuntzaren inbertsioa beste leku batzuetan baino askoz altuagoa izatea. Eta nik uste dut horrekin bai demostratzen dugula guk kapazitate bat edo daukagula gizartea eraldatzeko. Aberaztasuna, lana eta zientzia edo ikerketa. Garbi dakot hori ez dugula iten guk bakarrik, ez? Guk eragina daukagun eskualdetan baitare kooperatibismoak dakola indarra handia. Orduan, posible da gizartea eraldatzea, bai, unibertsitatetik. Eta guk, nik esango nuke, 3 tresna edo 3 bide erabiltzen ditugula hori egiteko, transformazio edo eraldaketa hori egiteko. Alde batetik ikasleen formazioa, dudabarik. Gizartea eraldatzeko, zuek gazteak izango zarete, seguru importantenak. Bigarrena, ikerketa. Ikerketa ezagutza berriak sortzeko. Eta hirugarrena, ikerketa edo hor sortzen dugun ezagutzarekin zeiten dugu, enpresarekin edo erakundekin
elkarlanean erakunde horreik hobetzea edo enpresak lehiakorragoak izateko laguntza. Eta nik uste dut, gaurko ekitaldian hori ikusiko dugu ere bai. Nola elkarrekin lan engeke, unibertsitateak eta enpresak. Eta hori egiteko zer erabiltzen dugu, ikasleak. Eta gaur ikusiko dugu, zuek ikasleak nola lan egin duzuen enpresarekin batera, proiektuak egiten, eta gaur emaitzak ikusiko ditugu. Hori da nik esango nuke gure ezaugarri oso garrantzitsua. Hau da, unibertsitatea, harreman sendoak izatea enpresarekin, ikasleen formazioa hobetzeko. Eta hori baitara nik esango nuke da Kimuberriren helburua, hori aipatzea eta hori saritzea. Gaur aurkeztuko eukiko dugu proiektu ezberdinak, bai? Danak izango zarete irabazleak, egisa da 3 eramango daue sari berezi bat, baina nik uste dut gaur da oso egun polita ikusteko, elkarrekin zer egin zeike zuek. Horretarako, nola ez, eskerrak emune ikasle guztiei, eta baita ere eskerrak ematea, zuekin batera, bide lagunak izan dien enpresa guztiei, ez? Juneren egoak, Bibardoak, Eusko Ikaskuntza, Asociación de Comercios, Hostelería y Empresas del Casco Viejo, Villa Salía, Ekomodo, Donostialdea Ikusentzunezkoa, Doka Kafe Antzokia, Lurkoi, Debagoieneko mankomunitatea eta Alkizako udala. Denai eskerrak, mila esker benetan. Eta bukatzeko, txalo bero bat merezi dago eta bukatzeko beste aipamen berezitxo bat dual ereduarentzat. Argi dago Mondragon Unibertsitatea estatuan erreferente badala dual formazioan. Nik esango nuke, gu dual formato horrekin goiazela 60 urte baino gehiago. Alekopekin hasi zan dual formazioa. Eta hori gehien bat iten geben ingenieritzan, gero hasi ginen enpresa gintzan, baina duela 5 urte hasi ginen ere bai dual formatoa ikusentzunezko komunikazio graduan. Eta hortan lehenengoak izan ginen. Nik uste lehenengo unibertsitatea eta lehenengo gradoa sektore honetan proposatzeko dual formazioa. Eta hori egiteko, nik uste eukidugula laguntza handia, alde batetik zuen ikasleen partetik, ze batzuk erabaki duzue ikastea kampusean eta ikastea ere bai lantoki baten, eta horrek eskatzen dau esfortzu gehiago, eta baita ere hori posible izan da eukidugulako aldamenian beste bide lagun batzu diala enpresak. Enpresa horreik euren ateak zabaldu dutue, zuek dual formatoan egoteko, enpresa batzuk gainera gurekin doiaz urtepila kolaboratzen, eta baita ere gurako nuke aipatzea enpresa horiek, ez? Gizabidea Fundazioa Fagor taldean, Arteman, Arizmendi Ikastola, Mondragon Goi Eskola Politeknikoa, Ideko, Goiena Komunikazio taldea, Taktiko eta IFAM. Mila esker enpresa guztiei euren ateak zabaltzeatik, zuek baita ere dual formato horretan zuen formazioa hobetzeko. Eta nire aldetik besterik ez, eskerrik asko enpresa eta ikasle guztiei, eta sorteon ikasle eta talde guztiei. Danak izango zarete irabazleak, baina saria 3 hartuko dago. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zeuri, Vicente. Orain, Aitziber Arregi, fakultateko idazkari akademikari emango diego hitza. A ber, mikrofono moderno bat. Eman didate gaur. Beno, egun ondan hoi, ongi etorri, eta Uesiren izenean, gure eskerrik beroenak gaur bertaratu zareten guztioi. Lehenik eta ben, zorionak ikasleei, bai? Gaur, 4 urteko prozesu baten amaieran gaude, bai?
baita guretako ere fakultate moduan momentu garrantzitsua eta egun garrantzitsua eta importantea, bai? 4 urteko bilakaera horren emaitzak ikusteko eguna, bai? Seguro bikain urtengo dauela guztiak, bai? Eta honekin batera, Bixentek aipatu dituen enpresa eta erakunde guztiei eskerrak ematea, bai? Dar las gracias a todas las empresas y a todas las organizaciones que hacéis posible estos proyectos, que hacéis posible que sigamos colaborando en el diseño de estas experiencias, porque para nosotros son experiencias de aprendizaje reales, en los que los alumnos están en esos contextos reales y que pensamos que son indispensables para su desarrollo, tanto personal como profesional. Eta honekin batera, eskerrak ematea eta zoriontzea baita ere irakasle eta tutoreak, bai? Ze hau bada, haientzako ere eta guretzako ere bada egun garrantzitsua, bai? Zati batean, proiektu hauetan ere egon garelako, ardura bat izan dugulako eta orduak ere bertan egon direlako, ezta? Orduan beraiei ere zorionak eta eskerrak ematea. Eta azkenik baita ere eskerrak ematea gaurko ekitaldi honen antolaketan ibili zareten ikasle, langile eta irakasle guztioi, bai? Ze bada ekitalde hau, bai da beste esperientzia bat, ikaste esperientzia bat, beste aukera bat, ordu asko daudenak atzean eta lan asko. Beraz, eskerrik asko guztioi eta zoriona guztioi. Mila esker. Mila esker, Aitziber, eta besterik gabe, ekitaldiakin hasiko gea, eta zer ikusiko dugu gaur narea? Mesez, azaldu pixkat denok ulertzeko modura, da ekitaldi akademiko bat. Bale, saiatuko na. Bueno, gaur etorri gai ikustea, 4. mailako ikaslik, 2005 eta 2006 garren ikasturtin, egin dituzten gradu bukaerako lanen aurkezpenak. Eta bebai, kimu berrizariak. Baino zer da hori? Geuk datorren urtin emiko ben lanak, guk. Edo ChatGPTek. Ni gaina ChatGPTik ez dut erabiltzen. Osa, Gemini eta Cloud, bai. Baina ChatGPT ez, porque mogoi ordainu berde. Da, karure, basik ez. Bueno, a ver, zer iso jarrikoa, eta guazen esplikate ondo, GBL-ik zertzu dizen. GBL-ak ikasleak egiten dituzten azken proiektuak dira, kurtzo bukaerako proiektuak. Ikasleak, hau da, unibertsitateko testu inguruan egindako lana dira. Eta lan hauek zer erakutsi behar dute. Gai direla, graduan erakutsitako kompetentziak proiektu erreal batean garatzeko eta ikerlan sakona egiteko. Bestalde, lan honek balio du. Ikaslea lan mundura hurbiltzeko eta sektoreak nola funtzionatzen duen hobeto ezagutzeko. Eta agian, lan abiatzeko ere bai. Kurrikulumean gehitu dezakezue edo LinkedInean lan hauek egin dituzuela. Azkenik, gradu bukaerako lanak enpresa unibertsitate harremana sendotza du helburu. Mondragon unibertsitateko ezaugarria da hori eta iko graduan bete-betean ikusi da egin dela. Bueno, eta GBL-en ezaugarrik aipatuta, ekitaldiko egitaragoa azalduko dugu. 9 eta 4 honetan, pixka berandu hasegea, baina ongi etorria eta ekitaldiaren aurkezpena egin dugu. 9 ikasleen proiektuen, ja pixkat atzerakagoat, baina nordutegia irakorriko. Ikasleen proiektuen aurkezpenak izango die. 11 bost gutxitan dual modalitatearen aurkezpenak. 11 eta 5 dualeko ikasleen proiektuen aurkezpenak. 11 banatuko ditugu. Eta gero, denok itxaroten nahi geana eta asko etorri gean arrazoi reala. 12 izango da lantxa. Lantxa! Vale. Aurkezpenak azalduko ditugu. Pitxin erara izango dira. Eta bi aurkezpen mota gongo dira. Alde batetik taldean arituko direnak, 5 minutuko aurkezpenak egingo dituzte, da beste aldetik dualean egon direnak ikasleak bakarka aurkeztuko dituzte 5 minutuko aurkezpenak. Aurkezpenak entzuna hala, epaimaia egongo da balorazio bat egiten, eta gogoratu behar dena da, pitxin hauek ez dutela zerikusirik aurrerago egongo diren behin betiko aurkezpen akademikoekin. Beraz, lasai hartu hau ez dagoa notarako, baina kontuan izan, sariak daudela jokoan, beraz, argi bili, maripili. Bueno, eta errektorek esan duen bezala, 3 sari egongo die,
Lehenengo saria GBL aurkezpen oneraren saria izango da 400 eurokoa, bigarrena 350 eurokoa eta hirugarrena 300 eurokoa. Eta sariak emateko kontuan hartuko diren irizpideak izango die urrengok. Aurkezpenaren argitasuna, interesa pizteko gaitasuna, aurkezpenaren erakargarritasuna eta originaltasuna, hizkuntz zuzentasuna eta baliabideen egokitasuna eta denboraren kudeaketa. Ados. Hau guztia, hemen aurrean ditugun gure epaimaiak baloratuko du, beraz, berai impresiona bitzazue. Zozeinek jamoitxu bat edo karri bada urgedai azpikoren bat, ontsa da momentu eura imoteko. Bai, argi, punto extra bat ja, ekarri da benantzat. Bueno, eta hemen ditugu Igor Eiakuria, Mondragon taldeko izeako ikerketa, garapen eta berrikuntza proiektuen arduraduna, Idurre Albizu, Garaia, Parke Teknologikoko negozio garapen eta komunikazio arduraduna, eta Iban Garate, Mondragon taldeko komunikazio taldelaneko kidea. Eta, bai, txale urei. Eta, on bai, esan beharreko danak, esan duguk, niri ja euskera batuko kupu, amatxu hasta. Nira ondarrotarrez, osko zobeto, komodua. Eta, on bai, zeuei emongotzu hau aukeri onatorteko, ezaskunez lan zoragarrisak izue, azike deziaten gaikusteko. Hori bai, euskera batu nizan berde lanak, ni baino hobeto hongo zuen. Así que, animo asko da noi, biko zueta, eta, bueno, gu deskantzatea guz nahiko lan egin así que, sorte onda noi eta gozatu. Ardoaren prozesua 7 pausotan. 1. Mahastiak zaindu. 2. Mahatsa heldua dagoenean jaso. 3. Depositoetan fermentatu. 4. Prentsatu. 5. Ondu. 6. Botillaratu. 7. Aukeratu gustokoena eta gozatu. Bai, eta gainera pixka bat gurera ekarriz, komunikazio plan batetik ez dago hain urruti. Nola komunikazio plan bat? Nola zen lehenengo pausua? Lehenengoa mahastia zaindu. Bale, komunikazio plan batean zaintzea ezinbestekoa da. Adibidez, bezeroa zaindu, komunitatea zaindu, irudia zaindu. Bale, baina adibidez bigarrena. Mahatsa heldua dagoenean jaso. Jaso ere unero egiten gabiltzen zerbait da.
Adibidez, ideia jaso, bezeroaren feedbacka jaso, demora guztian zerbait jasotzen gabiltza. Eta depositoetan fermentatzaren inguruan. Ba hori ideiaren prozesua izango litzateke pixka bat. Lantaldera ideia bat iristen denean, garatzea edo fermentatzea izango zen. Ba, orduan imaginatzen dut prentsatzea, horien arteko informazio guztia jasotzea litzatekela. Bai, hori da. Eta animatu zarenez, ondo, zer izango litzateke? Ba, dagoetuko guzti hori, saretara egotzea. Oso ondo, aitzea. Eta guzti hau itxi aurretik oso garrantzitsua da komunikazioak izandako zenbakiak eta kontuan hartzea, gerora ere egingo diren beste plan batzuk ondo ateratzeko. Jo, egia da bazeuden erlazioa komunikazio gida batekin. Eta gainera, hau ez da zuek Bibardoa kooperatibari egin diozuen zerbait antzekoa? Zenbatek gertatu zaizue ardo bat eskatza juntza estela taberna batea, eta zerritzaria galdetu izuela ea ze ardona ez zuen, da zuek ez tezuela jakin ze erantzun. Bibardoakek bi helburu nagusi dazka, batetik handala ardoan kontsumoan demokratizazioa, hau da, ardua ez dela zerbait berezia, ez da zerbait elitista, normaltzat hartu berdeula. Eta bestetik ardo naturala da ekologikoak sustatu da bultzatu behar ditugula. Ai, Amaiur, aztu zait, azken pausa komentatzea aztu zaigu. Eta gainera prozesu guztietan garrantzitsuena dena, gozatzea. Bibardoak! Idean nergoi hor. Eskerrak eta lekuzten. Nire Instagrama, oain dena da, Batmuniko kontzertua. Hostia, claro. Dena, benetan. Madrilen eta Bartxalan inditu. Jo, ez zenbat kontzertu inditu, pues. Kriston pila. Hemen esertzea. Venga, vale. Kriston pila inditu. Dena, Instagrama guztia, benetan. Nire Instagrama, oain da, beti, Donostiko, los moritos estos de mierda. Tu, baina, en plan. Es una barbaridad. O sea, ikusi duzu atzo biali izan Ze publikazioa. Tu, pues, da kontu bat, en plan... Lo que no te cuentan de Donosti, es que me suena. Txoine? Igotze dituzte, en plan, euskal Donostiko realitatea hilatzen dute. Bai. En plan, kriston mobidak... Vale, bakit. Bida. Plan dena da, vale. O sea, es una pasada, tío. O sea, ¿cómo pueden estar así? Siempre con movidas. O sea, ya. Nere txeazki, buiaka, claro. O sea... Tu kaletikan ibiltzea eta beldurrakin ibiltzea ez da normal. Bida, bideo. A ver, erakutsi. O sea...
Baina ze lokura da. Guk holako gauzak onartu behar ditugu. Ez que da normala. ver irira joteko. Es que puto amor, es Puto que amor. normala. Ya, Es pues que con toda la estoy razón. hasta la polla ya. Con toda la Tío, razón. es que vale ya. Eta zer da dena hau? Dia, Hostia, otro incendio. Eta nik ordaindu behar dute bai, no? Gastu horiek. Es que... Con las ayuditas. Lanitea datozte bai. Bai, Lanitea, lanitea, claro. Nun hemen, lanite dute. Claro. Kontxo kondartan. Es que hola. Lan. Eta nik vale. etxe bat ordaindu behar dut, Claro. lan da lan. Claro, vida. Es que guk Hemen. es que claro. Claro, venga. Guk ordaindu behar ditugu Ala gastu batola. horiek. Es una pasada, es una vida. Zer rimar dugu? Guk den ordaindu behar... Guk ordaindu behar dugu, Claro. ez? Claro. Osea, nik Claro. ezin dut etxe bat pagau, Ez. eta hau... Eta, claro, bizitzea etxe baten oparituta, eta denak efekto llamada. Etorri, no, es que esto eta es denei ordaindu behar dugu. esto es una barbaridad, nosotros con los brazos abiertos siempre. Claro, No te desde jode. Es que... Gero eta gehiago entzuten ditugu horrelako diskurtsoak gure kaleetan. Magrebtar migrazioaren egoera dela eta Donostin iritzi arrazistak indartzen ari dira. Baina, nondik datozte mezu hauek? Zeintzuk dira mezu hauek egiten dituztenak? Eta nortzuk ateratzen dute onura egoera honetatik? Guk dokumental bat sortu dugu Bilasalia eguneko zentroarekin. Eta hona hemen trailerra. Dos magrebíes agreden con una botella rota a un ciudadano. Begiradak, persekuzioak, acosoa... Estos son delincuentes. No son ni ocupas ni hostias. Es que la ocupación no existe. Populazioan ehuneko 10 baino gehiago pertsona migratuek edo osatzen dutela. Quiero solo una casa por no dormir en la calle. De verdad se quede la gente que aprovecha esas oportunidades. Y los que vivimos de una forma ética son los que están sufriendo este tipo de personas y los problemas que crean. De hecho, los críos para ir a casa pues, suelen dar a veces muchas vueltas según a qué hora tienen que ir a casa. El movimiento reaccionario es la reacción ante algo. Sei hilabete gutxienez itxaron behar ditu migrante batek legez existitzeko. Inor izan gabe. Diskurtso hauek entzuten. Guk 3 hilabete pasa ditugu historia hau kontatzen. Inor ez direnen ahotsei emateko. Zenbat denbora izan behar dugu gorrotarekin bukatzeko. Eskerrik asko.
Kaixo. Haupa, etxaldeon. Ator giltza goldatzea, ja zarrakatu zaigu. Zarra, zenbat urtela? Baina 3 urte. A ber, adibidez, hau ondo? Hau, ostra, bai, oso ondo. Primeran. Eskerrik asko. Zuri. Hori da, ordu bateako aritzen izenean. Euskal Herriko musika sala honenak. Niretzat, lehenengo postuan, doka, pero azken aldian... Eta efemeride musikal bat gaurkoan, aurten 2027 honetan dokak 20 urte beteko ditu. Bai, 20 urte pasa dira irekizten unetik, eta pena da, ezingo dute ospatu urte horren borobilau merezi duten moduan. Ireki eta ixteko, atera eta sartzeko, barruk irekitsi, kanpotek ireki, elkarguneak eraikitzeko, baina nor sartuko ote da bertan. Giltza ez delako objektu soil bat bakarrik. Giltza, atez ate, maitasuna izan daiteke, elkarlana, ilusio bat, ametsa, etxea, baina itxiera ere izan daiteke giltza. Atez ate, eskuz esku, auzolanean, gazte zein zar, gogotsu, elkarlanean giltzak eraiki ditzazkegu. Agian, aterik ere ez dagoen tokietan ere badagoelako irekitzeko modu bat. Elkartzeko modu bat, irauteko modu bat, sartu eta irteteko modu bat. Oraindik barruan zer dagoen jakin gabe sortu duzu. Elkar banatu duzu, zuk jasotzeko beste batek eman, eta beste batek jasotzeko zuk zaindu. Behin bestaldean zaudelarik zirrikitu bakoitza bete eta bat egiten duzue. Zu ere kate bilakatzen zara. Forma anitz eta ezberdineko forma erliebea zara. Kate horrekin garatzen duzu zure nortasuna. Etxeko gerutasunarekin, ireki duzun elkargunean, sartu zaren etxean, edozein kolore eta soinu, sentitu eta entzuteko. Edono sartu daiteke etxe honetan, ate asko irekitzen dituen giltza honekin, beteta edo hutsik dagoen elkargune honetan. Eraiki ditugu ateak eta elkargonatu dugu giltza. Desberdin sentitu arren, zerbaiten bila baldin bazaude, ezer sentitzeko beldurrez. Da esan ez dela, ez diruena, paretak erantzun bat bueltatzen dizunean, da ahaztuko dira, xamnako Komunikazioa izan da gure giltza. Elkarlana eskuz esku gurera iritsi da eta plan bat eraiki dugu. Komunikazio plan bat. Irekiera bideo bat, ospakizun bat eta komunikatzeko modu berri bat. Doka berri bat. Donostiako giltza garrantzitsuena galdu da, baina auzoak topatu du. Eta 3 urtez, hautza hartzen egon den eszenatokia berriro guztiona izango da. Giltza zar berritu honekin, doka berri honekin.
Sasoy entonces. Laizte, mertxeko nere lagunekin batea, indeten super kanpaina ikusteko aukera izango zue. Eta guain galdetuko jazue. Zeiten do mertxe enpresak, Mikel? Ba, produktu honen antzeko milaka produktu iten ditu material jasangarrikin, organikokin eta birziklatukin inda. Beraz, informazio gehiago nahi badezue, jarrai gaitzazue nei Mikel Etxebei eta merch.studioko Instagram kontui hemen uzten dizueten kutsatxo hontan. Beste gabe, utziten zaituzte. Agur, agur! Iepa, hartzia, zenbat denbora? Hombre, nena, espaldiko. Bai. Ze moduz? Ondo. Bai. Ze moduz enpresa? Bai, ondo. Ikusi zuenare super ondo, Ze atzo neon mobilen, eta Mikel Etxeben Instagrameko ikusi nuen historia. Eta zaizate kanpaina bat ikene, oze? Bai, ontsa zigare kanpaina bat iten Instagrameko kontua betzeko, ikusi gogulako ez daukagula engagement edo irizmen askorik, eta saiatu gare eduki berria sortzen. Eta horretarako Mikel Etxeben laguntzakin eta beste kolaboratzaile laguntzekin, sortu dugu argazki karruselak eta gero bideo motzak baita reel bidez. Ze ondo, ez? Bai, oso ondo etorre zaigu. Nire guztago ziten horako zozikien eretzat. Bai. Bai? Bueno, lo que venía, dauketela, urrengo hilabeten zea bat, eventu bat, eta berdet, zeo zer regalatzien ere gonbidatu eta ez dakitze sartu. Orduan, aldiazu lagundua zeo zaukeratzen? Bai, hemen ja dugu produktu pila bat, ikusten duzunez ofizinako gauza batzuk, kuadernoak, funda, gero baita edalontziak eta jostailu horrela ezberdinak, baina gure bozu erakutziko zut katalogo guztia hemen tabletan, eta horrela duzu aukeratu zeo ze zure gonbidatu entzat. Ah, bale, bai, bagoaz ikustea, bai. Ala, zenbat gauz, Bai, bea produktu dauko, bai. Jo, igual motxilan bat ola, ondoengo zan hartzi, ez? Motxila? Bai, ze baiz. Bai, erakutziko zut dakogunak hemen. Zuk jakin dezazun, motxilak da seginda material jasangarri eta berziklatuekin. Vale. Hemen dauko lau. Hau adibidez, lehenengoa, ikusten duzun bezala, hau berez txikixua da, erosua da, eta pultsiko askokin, portatiaren zat bereziki. Bestela baita daukotzu, modelo handixagoa, hau bison agertzen da, bezeroi asko gustatzen zaien. Gu zugurosun logoa dugu jarri eta gero baita barruko koloreak aldatu eta gurosun material guztia sartzeko azkenean oso handixa da. Gero baita, badauko hirugarren modelo hau, antzekoa, baina honen berezitasuna impermeablea dela, orduan edozein egoetarako perfecto, eta egia da, egiteko bizkatxo bagariztiagoa da, baina bestela oso ondo baita. Eta baita azkenik, daukogu hau, poltsa modeloan ez da motxila esaterako, baina azkenian ofizinarako oso ondo dago eta gero baita zure egunerokotasun erabiltzeko perfecto. Orduan ez dakit. Bai, bigarrena asko gustauzat, barroko hori kolorekin. Prezerona? Bai. Osa, nik nahi deten kolorea jarri, ez? Bai, eta segurosun logoa baita. Bale, letazten baten zierrola eman probatzeko aberta gero ekarriko izut bueltan. Bai, lasai, perfecto. Bale, ba. Hartu. Ba, eskerrik asko. Bai, zuri. Rengo arte ongo bea. Bai, zaindu. Bai, berdin, aio. Agur. Kuadrilla, ikusi zue, hori da mertxen benetako balioa. Ideiak errealitate bihurtzea. Beraz, ez aztu, jasangarritasune ez da moda, etorkizune baizik. Eta ni guain influenzerra naizen aldetikan eta pixkat argazkitxo bat aterako duena batea, ez? Etorri, denga, jarriko gara denak argazki batea. Venga, ba! 3, 2, 1...
Eskerrik asko! Vale, o sea, entra sola la imagen, ¿es? Al audio, tú, ¿eh? Audio, música, sonido. O sea, Bata guau. zer? Bihar, graduazio da. Ostra, Eta alkondra bat behar dut. Eta ez ara horretan pentsatzen egoten, eh? Da zer egingo duzu? Bueno, begira. Aten zara web horrira. Bai, Eskatu, eta listo. Eta hasi ma, eta zer handak bizu beratuko jatzun ondo edo ez? 3 taila hartzen ditut, eta jazta. 3 taila? Claro. Ongi etorri, etorkizunera. Begira, hor dau. Ja? Aitor, Herbaz! Hemen bai! Venga, pakete. Zelan. Ja? En plan... Sinatu. Baina, hau... Eskerrik asko. Flash moduen eskatu, etorri...
Da ya, deko hemen da. Claro. ¿Qué dices, tío? A ver. Zer dakago ne? Plastiko pila bat. Plastiko pila bat. Begira. Zer. Horrela ikusita... No te mola nada. Que ba, kristi itxusia da, ez da? Es que nire ustez hobeto da presentzialki dendara joatia eta erostia, ez? Ez dozu uste? Ja, bueno. Zingo dugu, ontxe, bihar dugu... Bihar bidaliko dut, eta jazta. Buelta biozu dana barriro, Claro. Qué pereza, no? Bueno. Joaten gara Max Centerrera? Max Commercial Centerrera? Bai. Vale, venga, guaz. Venga, ba. Apa, kaixo? Kaixo. Kaixo. Pizka bat, Ai. Bai? Hau, dana desordenatuta. Baina benko guega ziten dabie lan edo gitxi ordaintzen dabie, ez... Aizu, barkatu. Barkatu, bai. Pizka bat. Baina, bakarrik gaude denda honetan, Bai. eta tipo hau? Osea, ez dakit, eta gainera bitxu erropa danak bardina die, ez dabe kasurik egiten, ez dakit. Nire ustez, denbora galtzen ari gara, Entzun, ezagutzen dut herrian, denda bat, beti pasatzen garela hortik, eta eskaparatitik pasa, eta beti behitxu, eta alkondara saltzen dabie, eta uste dut, agazera jugun begiratzen, pintza. Ba, guazen ba. Herrian bertan, tio. Venga, guazen. Goiez begiratzen. Venga, ba. Kaixo. Kaixo. Ez nekien onelako dendarik zegoenik. Jode, tio, eta egunero emetik pasau, eta sartu bez. Eta herrian bertan eukinda. Ja. Bai. Aizu ez, zu gauzako azaret, ez da? Ostia, okindegi berdinera joaten gara ogia erosten. Bai. Zu zara izango joginen osaba. Hori da. Ia, jo. Joe. Bueno, eta zer nahi duzue? Bueno, nire laguna berandu ibili da eta alkondara bat erosi behar du biharko. Graduazioa deko gula, da ez dakit zer dan egondan pentsatzen, baina... Eta zer pentsatu duzu, zaiakoa? Ba ez daki, pixka bat dotore... Zoze piketon, ahi, bakizu ez? Dotore egoteko. Ba begira, uste du? Pua, txabal! Hartu eta probatu. A ver. Buah. Ojo. Txamer. Buah. Eskerrik asko. Todo marrazo ahí, Marrazo, Qué piketón, Piketón, eta justo herriko kaletan aukinda, osea... Joder. Ze, gustora? Bai. Bai, ez? Bani uste dut honekin geratuko garela, Bai. Ze pena, molako establezimenduak ez eukitzia inbeste ahotsa eta fama, tio. Bai, joder, tratua onena izan da, eta begira Gertu. zehazkar erabaki dut. Eta hemen parian eukinda. Joder. Ba, entzun. Orain daiagun batzuk, zazpikaetako komertzaiarien aikartetik, bauzotik mutiko batzuk dokumentai bat grabatzen egon dira. Ke dices? Bai. Eta ze bideli die, gremio ezberdinetatik grabatzen, Hori da, hainbat komertzio desberdinetatik egon dira. Bai, eta zera nondo gutzen da? Bai, zuzo zera da? Bai, eta gainati zerbait bidai digute. Ke dices? Bai? Bai. Eta aldugu ikusi? Hombre, hemen dekogu. Venga, ba ikusi dezagun. Venga, ikusi dezagun. Vendíamos a los zapateros suela, tacones, afilábamos. Antes, yo recuerdo, y por lo que me han contado, era como el centro comercial de Bilbao. 5 meses sin generar un duro, sin entrar un duro a casa. Hay que intentar eso, comprar en el pequeño comercio porque al final somos pequeñas empresas. Uno va dejando cadáveres por el camino y el otro va haciendo que nuestras ciudades sigan siendo unas ciudades apetecibles. Negozio batzuk gorpuak usten dituzte bidea. Eta beste batzuk ordea, ezagutzen ditugun hiriak eta herri txikiak bizirik mantentzen dabiez. Erabakia zuen esku dago.
Eskerrik asko. Gure June txikia pixka bat gaixorik zegoela. Baina tira, garrantzirik gabeko zerbait izango da, pentsatu genuen. Medikuekin gora eta bera ibili ginen eta azkenan 2013ko urtarrilean Donostiako ospitalean ingresatu zuten. Han medikoak apur bat beldurtuta zauden. Ez dioten itxura onik ikusten gaiari, eta proba batzuen ondoren, orain arte gure bizitzako albisterik txarrena eta gogorrena izan dena jakinarazi ziguten. Gure June txikiak minbizia zuen, oso minbizi txarra eta oso azkar zabaldu zena bere gorputz txiki osoan. Junek sekulako ausardia erakutsi zuen, baina bat-batean bere defentsak baxu zaudenean bakterio batek bere irribarrea eraman zuen eta horrek gure borrokarekin amaitu zuen, bere sufrimenduarekin eta azkenean ospitalean 2 hilabete egon ondoren, 2013ko martxoaren 12an, Junek bere bizitza berrirantz egan egin zuen. Eta ziurgabetasuna ez da ere. Gau luzeak ere ez dira agertzen, baina hala ere, hor daude. Aurren hospitalizazioaren aurrean, horrela sentitzen dira familiak. Bakarrik, iluntasunean murgilduta, itxaropenik gabe. Ni naiz umea, ni naiz gaixorik egon, baina badakit zer den erortzen. Ni naiz umea, ni naiz gaixorik egon, baina badakit zer den lagunik ez izatea jolasteko. Ni ez naiz umea, ni ez naiz gaixorik egon, baina badakit zer den egun zail batean besarkada bat behar izatea. Ni umea izan naiz, ni gaixorik egon naiz, baina badakit zer den
Juneren Hegoak elkartearen babesa izatea. Badirelako gehien behar duzunean agertzen diren pertsonak, eta hegoak dituzte, naiz eta ez ikusi. Haurrak hobetu egiten dira jolasten dutenean, eta familiak ere hobetu egiten dira bakarrik sentitzeari uzten diotenean. Komunikazioak ere sendatu dezakela konturatu ginen, eta guk gure ekarpena egin nahi izan genuen. Horregatik sortu genituen bi ikusentzunezko, Juneren Hegoak elkartearen egitekoak sentiarazteko. Juneren Hegoak ez du gaixotasuna ezabatzen, baina momentu batez desagerraraztea lortzen du. Eta, naiz eta ez ikusi, hegoak ematen dituzte. Familia batek elkartearen atea jotzen duenean, iluntasunean argia ikusten du. Juneren Hegoak entzutea, babesa, zaintza eta egiten duten guztian bihotza jartzea da. Bizitza bat aldatzea ez delako gaixotasuna ezabatzea, baizik eta berriro ere irribarre egitea. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak eginez, mundua alda dezakelako. Eskerrik asko. Pero hay que darle. Zer gertatzen da lekua desagertzen denean? Badira desagertzen diren lekuak. Eta badira oraindik zutik jarraitzen dutenak. Gaur egun, igual ez dute eukizuten funtzioa betetzen, baino handik igaro ziren pertsonen oroimenean bizirik daude. Halako lekuak badaude,
eta horietako bat Alkizako barnetegia da. Hamarkadetan zehar, Alkizako barnetegia eraikin bat baino askoz gehiago izan zen. Euskaraz ikasteko, jolasteko, asmatzeko, bizitza bat partekatzeko gunea bihurtu zen. Argazkiek horietako momentu asko betirako izatea lortu zuten. Alkizako udalak proposamen bat bota zigun. Dokumental bat sortzea, barnetegiko historia kontatzeko. Honi helduta, gure dokumentala galdera oso simple batetik sortu zen. Zer gertatzen da, leku batek ezagutzen genuen bezala existitzari uzten dionean. Leku horren oroitzapenak geratzen direla. Eta horrela, modu honetan, hasi genuen bidaia hau. Barnetegiaren historiaren parte izan ziren pertsonekin bildu ginen. Adina eta garai desberdinetako jendeak ziren, baina denok zeukaten amankomunean oraindikan Alkizako barnetegia oroitzapenean zutela. Askok euskara ikastera joan ziren, baina bertako klasetan euskara baino askoz gehiago topatu zuten. Adiskidetasuna, oroitzapenak, eta batez ere euskararekiko konexio oso handi bat. Proiektua aurrera girala, konturatu ginen testigantza lanak zer komunean zupatela, oroitzapenak. Ez zuten bakarrik klasean ikasitakoa gogoratzen. Elkarren zitza eta beraien artean esandako esperientzia gogoratzen zuten. Adibidez, mendian jandako bokata bat, sukaldean bueltako elkarrizketa bat, edo danak egindako afari bat. Orduan, konturatu ginen dokumental hau ez dela bakarrik barnetegiari buruz. Pertsonei buruzkoa da. Eta argazkia bezala, momentu hauek betirako izatea merezi dute. Gure helburua hori izan da, hain zuzen ere. Memoria horiek jasotzea galdu aurretik. Ikusentzunezko memoria bihurtzea eta haien parte izan zirenei itzultzea. Orain, gure proiektuaren zatitxo bat aurkeztuko dizuegu. Pepe da, Jose Maria Aranzabe, izen da baino Pepe deitzile, beti. Ni Aitor naiz, ni Jo naiz, bere anaia, eta antzita baserrikoa gehiago. Koordinazio nahi deitzaiate. Bai. Eleni da, Alkizan jaiotako emakume bat, pozik bizi dan Alkizan, hoxe. Hortxe. Ni nez, Agustín Mujica. Bueno, ni Agurne naiz. Berriz diogu, zer gertatzen da toki bat desagertzen denean? Guk erantzun bat aurkitu dugu. Lekuak ez direla desagertzen, inork gogoratzen dituen bitartean. Memoriak ez dira tokietan gelditzen. Pertsonaz pertsona aldatzen juten da. Azkenean, gu geu memoria besterik ez gara. Eta memoriak, beti, nonbaitera iristeko bidea aurkitzen du. Eskerrik asko.
Xa, Bon, ni toli Yaya Kuyate, mboni la Guinée Conakry. Depuis mbora la Guinée, an kansi yɔrɔ min na, a kɛra tunkan de di tunkan min ma nɔgɔya quoi, tunkan gɛlɛyaniba. Mais alhamdulillah, n sera an dɔ kɛnɛya. الحمد لله لحقت المدينة كبيرة غير حياتي عبارة عن هذه الغرفة الباردة والصغيرة. الشارع مليان من الخلق غير الصمت اللي حولي يخنق. هون ما يسميني حد باسمي حاسة عني لا ورقة من سيف مجر. نحن لحقنا هذه البلاصة جديدة علينا وياسم البرد، ترك عيانين ونحن واخدين شوي، كل شي جديد ومتبدل علينا، خاطنا نلودو المدرسة، خاطنا نلودو السكن، نشوفو كيفاش نقيسو الطب، خاطنا نسولف في البلايص كاملين وما هو ساهل تفهم كل شي. Migrazioa. Etxetik urrun, Herrialde berri bat. debagoiena, 8 herri. hizkuntza berri bat, Oztopoak. laguntzak Mapa bat. eta hasiera bat. Jaia, Ismael eta Raiaren gutunean ikusi bezala, bidaia ez da honea iristean amaitzen. Eta horixe izan da gure abia puntua. Izan ere, bigarrengo bidaia hemen hasten dute, herri hauetan, harrera prozesuarekin. Migratzea ez delako soilik lekuz aldatzea. Bizitza oso bat atzean utzi, eta sistema administratibo eta kultural berri batean lurreratzea da. Eta zer aurkitzen dute etorri berriek? Informazioa badago, baina sakabanatuta eta hizkuntza tekniko egian. Praktikan ez da funtzionala. Ondorioz, beldurra, nahazmena eta menpekotasun handia sortzen dira. Gainera, bidaia hau ez da homogeneoa. Bakoitzak bere behar pertsonala ditu. Eta gutunean ikusi dugu bezala, 3 profil nagusi identifikatu ditugu. Jaiak azaldu bezala batzuk bakarrik etortzen dira, eta horiek lanerako eta erroldarako behar dituzte laguntzak. Raiaren kasuan bezala, seme-alabekin datozen emakumeak, non hezkuntza eta osasuna duten helburu. Ismael adibidez familia osoarekin etorri da. Ikusten duzuenez, profil bakoitzak behar desberdina ditu, eta gure helburua denen hutsuneak betetzea da. Ta nola erantzun, behar desberdin guzti hauei? Honetarako guk ere gure bidaia egin dugu. Debagoienako mankomunitatearekin eta udal teknikariekin aritu gara lanean, hutsune hauek ikusteko zeintzu diren. Baina gutunean ikusi bezala, bereziki migratzaileei entzun diogu. Beraien etxetan egon gara. Beraien beldurrak entzun ditugu eta beraien beharrei erreparatu diegu. Hau ez da teoria soilik izan, ikerketa ekintza bat izan da. Benetako arazo bati irtenbide erreal bat emateko. Eta helburu horrekin sortu ditugu debagoiena datozen kanpotarrentzako harrera panfletoa eta mapa interaktiboa. Baina oztopo bat izan dugu bitarte honetan. Euskara, izan ere nola azaldu diezaiokegu zerbait hizkuntza ulertzen ez duen norbaiti. Ba, ikus-entzunezko hizkuntzaren bidez. Diseinu simple eta ulergarri batekin. Pertsona batek hizkuntza jakin gabe ere, ikono batzuen bidez, ikusi ditzake bere oinarrizko baliabideak non dauden. Eta urrats horretatik jaio da gure proiektua, mapa interaktiboa. Tresna zentralizatu eta oso intuitibo bat. Mugikorretik, erabiltzaile bakoitzak, bilatu ditzake bere behar, oinarrizko beharrak non dauden. Azken finean, hau ez da mapa bat soilik. Gure helburua benetan autonomia itzultzea izan da migratzaile hauei. Eskerrik asko. Mila esker.
Desde Irán rechaza la propuesta de Trump para la paz en Oriente Medio porque la considera, dice, excesiva. Vamos a buscar más datos. ¿Tú soy? Sí, ba. Ez, Trumpen planek, zaizen hitzaiten telebistan. Ja, bai. Ze, zaizu interesatzen. Bai, baina ja ikusi dut TikTok balden. A ver, hau zuentzat. Eskerrik asko. Olauka, Perfecto. Tarara. Zu ikusezu, telebistan ez izana? Telebista? Bai, estatu batuena, eta hori ez. Bai, zer eta atea zait TikToken, baina, zagin, betiko berina ez. Betikoa ez. Aixen esaten Iranek ez dura onartzen Trumpen plan maravilloso hori. Normal, irutzen zaitela, Bai, ez dakit. Ez dut kaso handirik egin. Telebista aspergarria irutzen zait pixkategia esan. Aspergarria? Zena ezu, TikToken ibili, no? Nahi ezu, tung zaur daulako mierda ikusten, benetan. Por ejemplo, bai. Baina, oain ja benetan, sare sozialak hortako bakarrik irabiltzen dituzu ezuek? Baina, zudakizu baita informatzen garela, da dena txorakin. Fuente TikTok informatzen zatezuek, no? Mierda asko dago, bai. Pero de momento está de puta madre. Baina, dopamina. Azkenen zuek hori abiatzen zuena. Azkenen engantzatu zaudete da, dopamina, eta horretik erabiltzen duzu beti sare sozialak. Ez du dopamina? Mira, ikusi bideo. Aspaldi, hilaro bat ontan katatzea, eta tabernak itxitzen ditun. Zoi, aspaldi? Aztazkena da, Tu netzako aspaldi da. Zer, bestela zemuz? Tu, jutegea Burgose azte buru ontan deka... Instagram, ez zaten ekatzen. Beti berdina. Ke ba? Bideo motza behin niri asko uste zaizkit. Hobea dira. Bideo motzak aldu ondo egon, baina azkenen ez du asko sakontzen. Gaina, zuk hori esatian nahi? Zu gaina telebista baten praktiketan zaudela? Ez. Baina ni amaikan praktiketan nabil, baina sare sozialetan, TikTok eta Instagrameko bideoak egiten ere naiz, diferente da. Bai, zuzea bain community manager? Joder, ikusi berko hori nola ateatzen orduan. Berei proposamena asko gustatu zaie eta gainera zuze jakin zuzeragoen ondo edo gaizki, listo mari? Ez dakit, baina zuetzea munduko tipoikan seriona, ikusi berko, nola ateatzen. Baina orain bai, ze zabete egiten, saioren bat edo zer da hori? Bai, justo oraintxe hasiera egiten Euskal Herriko festa eta ekitaldiei buruzko bideoak erakusten antolakuntza, erakusten ere bai jendearen parte hartzea eta horrengoz itxura hona, Joder, guapo. Festa, no? Esko ya, zueta ez una goztin, festa da festa. Eta arazoa. Jendeak oso ondo pasatzen du, eta gainera. Atxetik dagoen antolakuntza, kristo. Baloratu egin bar duzu. Zinik hori ulertzet. Baina zuek festa batea, baizalo que baiz. Ze pesau azean, tio, beti berdina zurekin. Berak esan duen bezala, guk erakusten dugu ze antolakuntza dagoen. Atxetik dagoen antolakuntza garrantzitsua da, eta gainera erakusten dugu forma, bai, informal batean, baina informatiboan ere, bai. Informatiboa? TikTokeko bideoakin? Jetz, bakizu dutu. Hauza biziak, baina informatiboak dira, ere, bai. Ez dakit. Ikusi, merko zan, aldo ondo egon, baina, bueno, zu ikusi berkoa, zu nola itesun hori. Baina, baita publiko aktibo izatea laguntzen du, eta baita, aurkezlearen bizitasuna eta hori ez? Hori da, garrantzitsuena, jenderi gustatzen zaien influentzaren pertsonalitatea, hori da klabea. Aldu izan. Nik kolako kontu batzu segitzen ditut, influencerrak egia esan... Bai? Decepción. Batzu jarraitzen ditut. Egia esan gaur egun gaina Euskal Komunitatean arrakazta egite eukitzen, eta egia esan... Bueno, batzu jarraitzen ditut, eta bueno, bastante ondo daude. Claro, zu komentatu desuna eta gaur ere bai, amaika follow, no? Hori beti, hombre. Bueno, ze brukiz, beste baten bila goaz? Patuta dau, no? Bai, esan dizu lehen bizumak egin. Egin orain. Bai. Txane. Guk esketxe hau egin dugu erakusteko gizartean sare sozialetan nola gazteak biltzen diran. Eta horretarako egon gera elkarlanean 11 eta saiatu gera behin aztertzen
gazten ohiturak, sare sozialetako ohiturak, eta gero ere bai saiatu gara erakusten zer lortu behar duen edo zer sortu behar duen hedabide batek gaztengana iristeko. Horregatik gure proiektuan aritu gara Mekaretzat sortzen gaztengana iritsiko den proiektu bat. Mila esker entzuteagatik. Vaya que no marea. Aspalditik zaratara, presara eta pantailetara ohitu egin gara. Zarata horrek ez digu uzten entzuten benetan garrantzitsua dena. Egunero zapaltzen dugun hori, lurra. Lurrak ura behar du. Lurrak haizea behar du. Baina zeo zer falta zaio. Lurrak eguzkia behar du. Bada garaia lurra esnatzeko.
Lurra jaten dugun guztiaren jatorria da. Lurra bizitzaren jatorria da. Noiz galdu dugu, noizbait izan genuen lurrarekiko konexio hori. Estamos hechos de aire, estamos hechos de fuego y estamos hechos de agua. Somos Lurkoi, una familia que decidió crear su propia forma de vivir en conexión con la naturaleza y con los demás. Nos hemos ido adaptando a los tiempos, pero nuestra esencia sigue latiendo en cada paso que damos. Orain ikusi duzuena Lurkoi baserria da. Busturia eta Bermeo artean kokatzen den beste familia eredu bat. Gure lanean, galdera bati erantzuten saiatu gara. Zein da Lurkoiren benetako filosofia? Lurkoi lurra da, ura da, eguzkia da, haizea da. Lurkoi baserrian, berriro ere, naturarekin konektatu dute. Lurkoi familian, benetan ezinbestekoa dena, erdigunean jarri dute. Haiekin bizitzen, haien bizi ohiturak ezagutu ditugu. Eta ondorio bat atera dugu. Ekologikotik haratago doaz. Haien ondarea ez da materiala. Bizitza erdian eraikitzen egon direna, ez da gizartearen ongizaterako izan da. Baina gutxitan, erakusten da benetan zer den horren atzean dagoen guztia. Komunitatea, elkarzaintza. Bizitza ulertzeko beste modu bat. Horregaitik, itzalean zegoen guzti hori argira ekarri dugu. Haiek eraiki duten guztia galdu ez dadin. Haien ondarea ahaztu ez dadin. Hau ez da baserri bati buruzko istorio bat soilik. Hau, gizarteari buruzko hausnarketa da. Gaur, egun bat gehiago, gaur, egun bat gutxiago, noizbait izan ginen lurra horretara itzultzeko. Horregatik, galdera hau bota nahi dizuegu. Beste modu batean bizitzea posible al da?
Bueno, kaixo, azteko barkatu. Ikuste zutenez, ez dugu ezer berezeri prestatu, ditugu arazo batzuengatikan, pero esplikatuko izugu pixkat zer izan den gure prozesua. Guk Eusko Ikaskuntzarekin batera egin dugu dokumental bat pixkat espiritualitasuna zer den esplikatzeko. Pixkat liburuetatikan aparte dagoen definizio baten bila jungea eta hortako elkartu geha espiritualitatea modu desberdinetan bizitzauten pertsonekin. Klaun bat, musulman bat edo kristautasunan sartu berri den gizon batekin. Bai, dokumental bat egin nahi dugu, ze momentu honetan dena galdu dugu. Elkarrizketa grabatzen hasi ginen, 3 elkarrizketa oso interesgarriak, 3 pertsona horien etxetara joan ginen, euren jardunak, egunerokotasuna grabatu, baina gero editotarako momentuan Black Magiceko artxiboak hain pisutsuak die behartzen gaituztela artxibo guzti horrek disko gor batera sartzen eta segurtasun kopiarik ez izaten. Eta, bueno, gauen apustua hortan, izala ezer gertatuko, eta azkenean gertatu zen, disko gorra apurtu inda. Eta dena, galdu dugu. Momentu hortan, nahiko larritu ginen, irakasleen laguntzakin eta bur bat hori konpondu alzan arrasateko den dagatela erun gaben, etzan posible izan, disko gorra kaput. Eta ja azkenengo, rekurso moduan, Holandako laborategi espezializatu baten konpondu aldan daz, momentu enten. Ez dakigu zerbait bueltan etorriko dan, baina momentuz egoera, hori da. Baina, behintzat honek guztiak balio izan digu guri talde moduan galdetzeko zer da gertatzen dena galtzen denean. Momentu honetan ez daukagu erantzunik, izan ere dena galdu du. Berriz ere barkamenak eskatu nahi dizkizuegu, eta horixe, agur. Dena. Zer da dena? Nolabait esateko galderen ama. Hau da, zer da hau dena? Dena hitzak euskaraz baditu bi adiera. Ziurrenik ez kasualitatez, batetik guztia eta bestetik denori. Izatea duena. Horretaz ari gara. Kaleko hizkeran esan da, zer da hau dena? Ze egiten dugu hemen, eta zer da hau? Hau da, zer da errealitatea? Zein da errealitatearen mamia, funtsa, esanahia?
zer da dena? Bueno, hau da daukagun dena. Eta dena izango da, dena bueltan denean. Eta hau esan ondoren, hau izan da dena. Eskerrik asko. Bueno, ikusi duguenez, hau izan da dana, baina dena ez da bukatu oraindik. Dualeko presentazioak falta dira. Hori Ta, da. bueno, bai, Dualeko orain nivel handia egon dela, eta... Bai. Eta oain aurkezpen txanda hau eta gero, oain daukeu dualeko ikasleen txanda. Eta kontu neuki bardeu, dualeko ikasleen aurkezpenak motzagok izango diela, 3 minutu inguru iraungo dute. Eta baita kontun hartu behar deuna da, ikasle hauek urte eta erdi egon diela enpresa hauetan lanetan, eta behaiek bakarrik ingo dutela aurkezpena, eta behaiek bakarrik izan diela garatu dutenak ideia bakoitza. Así que, hola, utziko dugu eta aurrea. Sorte hon. ¿Por qué hablas más? Ez da nahikoa barnean balio izugarriak izatea. Balio horiek kanpora begira onura bilakatu behar dira, jendearen buruan leku zehatz bat okupatzeko. Komunikazio agentziok egunero aplikatzen diegu arau hau gure bezeroei. Haien markak posizionatzen ditugu eta euren etxeak dotore jantzi. Baina zer gertatzen da ispiloren argitan jartzen garenean? Askotan, bestei onen emateko lanean gabiltzala, gure burua zaintzea ahazten zaigu. Hori da Arteman komunikazioari gertatu zaiona. Argigoren azpian jarri ginen eta gore buruarekin topo egin dugu. Izan ere, azken urteotan gure bezeroen etxeak diseinatu, estrategiak marraztu eta ikusentzunezkoekin haien historiak mundura zabaldu ditugu. Ehunka markari gure honena eman bitartean, geure burua zahaztu gara. Baina norabide hori aldatzeko une iritsi da. Artemanen argia, pizteko unea. Beste markak altxatzen jarraitzeko, gurea barrutik sendotu behar genuelako. Horregatik sortu dugu Artemanen gidaliburu estrategiko berria. Gure identitate narratu eguneratzeko eta estrategia batekin jokatzeko. Gure burua hobeto zaintzeko. Orain badakigu zer, zergatik eta nola egin. Begiratu pantailara. Hau da Artemanen indar eta eguneroko tresna berria. Gidaliburu berri honi esker sortutako eduki guztiak estrategia bat edukiko dute. Identitate narratibo bat sortu, estrategia eta gidaliburu digitala definitu,
Eduki formatuak plan batean sartu eta proposamenak egin ditugu. Gure esloganak dioen bezala, komunikazioaren artisaua gara. Eta prozesu honi esker, harteman benetan zer den birdefinitu dugu. Gaur, argi berri honen azpian, ozen izan dezakegu badakigula harteman zer den. Harteman herritarra, jakituna eta magoa da. Kooperatiboa, euskalduna, kalitatezkoa, gertukoa, sortzailea eta ausarta nola ez. Gurea ez baita bakarrik egitea. Pausu bakoitza zergatik eta nola egin asmatzea baizik. Marken bide lagun gara, hori da gure artisautza. Eta gaurtik aurrera, argi berde berri honekin, inoiz baino indartsua argiztatuko dugu gure bidea. Eskerrik asko. Nola erakarriko ditugu ingenieritzako ikasleak enpresa batera? Nola lotuko ditugu ikasleak eta Fagor? Proiektu hau galdera horietatik abiatu zen. Eta berehala konturatu nintzen, talentua erakartzea soka batetik tiratzearen modukoa dela. Hasieran, konexioa zegoela zirudien. Ingenieritzako ikasleak eta Fagor, biak industriaren alorrekoak, ingenieritzarekin lotutakoak, baina gerturatu ahala, soka malgu zegoela ikusi nuen. Ikusten da, ezta? Horregatik, sokatik tiratzea erabaki nuen. Geroz eta gehiago harakatu, orduan eta argiago ikusi nuen, erronka etzela interesa sortzea. Interesa bazegoen. Ikasleek industria alorreko enpresa batean ikusten dute haien burua. Enpresa barrutik ezagutu nahi dute, industriaren alorra ezagutu nahi dute. Baina askotan, ez dakiten ora hurbildu. Batzuentzat, Fagor aukeretako bat da, ezagutu egiten dutelako. Beste batzuek, izenez bakarrik ezagutzen dute. Eta beste batzuek, Fagorren irudizar bat dute, gaur egungoa benetan zer den jakin gabe. Eta hor dago gakoa, arazoa ez da ikasleak urrun daudela. Arazoa da, haiengana iristeko mezuak zabaldu behar direla. Eta momentu horretan, honako galdera hau planteatu nuen. Zer kontatu behar dugu, eta nola? Gaztengana iristeko. Eta erantzuna argia zen. Gardentasun osoz eta ikasleek enpresa batean baloratzen dutena komunikatuz. Baina ez soilik Fagor zer den azalduz, baizik eta baita ere Fagorrek eskaintzen duen azalduz. Eta ideia horretatik sortu zen Zu zara Fagor izeneko komunikazio kanpaina. Ikasleak industriaren alorrera gerturatzeko helburuarekin. Bertan, ikasleek enpresa batean baloratzen dutena kontuan hartu
eta haientzat erakargarriak izan daitezken mezuak zabaldu dira. Nire lana, ikasleak fagorrera erakartzeaz gain, beste aldean dagoen ikaslari norbait sokatik tiraka dagoela sentiaraztea izan da. Izan ere, konexioak ez dira agertzen, eraiki egiten dira. Barkatu. Sokatik tiratuz, loturak sortuz, eta ikasleen eta fagorren artean zirkula osatuz. Eta hori da, fagor taldetik egin duguna. Mila esker. Denbora tarte honetan, Debagoieneko gazte batek 5 bideo baino gehiago pasa ditu Instagram eta TikToken. Gaur egun, gazteok ez dugu telebista konbentzionalik kontsumitzen. Eta kontsumitzen badugu, sare sozialetan ikusi dugulako da. Gaur egun gazteok dena sare sozialen bitartez kontsumitzen dugu. Imaginatu, zure hedabideak urtero kalitatezko kazetaritarekin, eduki interesgarriarekin eta ongi ekoiztutako produktuak ekoizten dituela, baina gero gazteen gehiengoak ez dituela ezagutzen. Datu tiraka saioa, Debagoieneko 168 gaztetatik 4 ezagutzen zuten. Berbagai, 5 eta eskaratzean 6 gaztek. Goiena komunikazio taldearen sare sozialak aztertzerakoan konturatu nintzen gida eta estrategia finko bat beharrezkoa zirela. Izan ere, gaur egun, zure hedabideak ez badu estrategia gida praktikorik, eduki hori scroll infinituan galdu egiten da. Horregatik, nire lana ez zen gurpila asmatzea, nire lana gida praktikoat osatzea zen. Horretarako, Goiena komunikazio taldearentzako gida sortzerakoan gako ezberdinak identifikatu nituen. Gako ezberdin horien artean, transmedia edukia sortzaarena dago. Horregatik nik gidan, transmedia eduki hori sortzeko jarraitu beharreko pausuak azaltzen dituen. Noiz, nola eta ze eduki zabaldu behar zen. Eta gero, nola zabaldu behar den. Gaur egun ezin dugu pentsatu tokiko kazetaritaren heriotzaren errudun nagusia, sare soziala eta digitalizazioa izango direnik. Pentsatu behar duguna da, sare sozialen bitartez, gaur egun Goiena, Debagoieneko familia guztientza den gertuko, sinesgarri eta
Gertuko sinesgarri. Eta betiko edabide hori gaztenei ere horrela transmititzea. Izan ere, Goienak dioen bezala, zu hemen zaude. Eta lortu behar duguna da, gazteak ere hemen egotea. Eskerrik asko. Kaixo eta egunon guztioi. Badakit zer ari zareten pentsatzen, zer den hau guztia. Nire eskumak aldean, kamiseta bat daukat, bisera bat, telasko poltsa bat, zapi bat, kamiseta desberdin bat, baina hau udalekuetakoa. Ezker aldean berriz, irudi desberdinak. Maileko sinadura, aurkezpen bat, eraikin bateko argazkia, kartel bat. Hau guztia, arizmendi ikastola da. Baina elementu hauek guztiak bateratzen baldin baditugu, ez da ezer ulertzen. Kolore, tipografia eta logo desberdinak dituzten elementuak baitira. Honi sakabanak eta bizuala deitzen zaio, eta komunikazioan sakabanaketak ondorio garbi badauka, nahazmena. Horrekin batera, mezuak indarra galtzen duela. Guzti honi irtenbide bat eman behar zitzaion. Horretarako, kolore paleta bat, logo ofiziala eta tipografiak finkatu behar ziren. Naiz eta aldaketa txikiak izan, komunikazioan ikaragarrizko aldaketak egiten dituzten elementuak dira. 3 elementu hartu ditut eta aldaketa horiek egin dizkiet. Orain bai, orain arizmendiko elementuak direla adierazten dute. Zenbatu aldituzu zenbat elementu ekarri ditudan estenatoki gainera? Ez lasainik esango dizuet, 12 elementu dira, eta hau ez da kasualitatea. 12 baitira, arizmendi ikastolak dituen gune kopuruak, 3 herrietan banatuta. Arizmendi ikastolako komunikazioa bateratzeko 2 tresna sortu ditut. Estilo liburu eta komunikazio karpeta bat. 2 tresna hauek langile guztien eskura egongo dira. Izan ere, arizmendi helburua ez da diseinu soil bat sortzea. Erronka nagusia, gure langileek irudi eta marka ikuspegiarekiko sentsibilizazioa sortzea da. Horrela guztiok norabide berean joan gaitezen eta irudi bateratu bat eman dugun. Zergatik dagoen garrantzitsua? Bada esaten delako 12 elementuk ez dutela inoiz. Dozena bat osatuko denak kaxa berean ez baldin badaude. Eta gure kasuan berdina gertatzen da. Arizmendi ikastolako 12 gunek ez dute irudi bateratu bat emango, denak kaxa berean eta irudi eta ahots berdinarekin jokatzen ez baldin badute. Mila esker.
Ikusten duzue guztiok, laberintoa ez? Bizitza bezala, guztiok gare laberinto baten barruan. Bain, behar dut, bakoitzak bere burua kokatzea hemen. Laberintoaren hasieran. Ez dakizu non zauden, nola iritsi zaren honea, baina garrantzitsuena, ez dakizu nola aurkitu irtenbidea. Marka askok horrela funtzionatzen dute. Elementu komunikatiboak bai, badituzte, baina antolakuntza falta zaie, mapa bat hau soluzionatzeko. Nik ere, proiektu honen hasieran, hemen kokatzen nuen nire burua. IFAM enpresarentzat brandbuka edo marka liburua sortzea eskatu zidatenean, egia esan ez nekin nola hasi bidea sortzen. Baina bueno, poliki-poliki hasi nuen aurreraka egiten. Hasteko, dagoeneko erabiltzen zituzten elementu korporatiboak banan-banan aztertu eta beraien erabilgarritasuna zehaztu nuen. Baina aurreraka egiten nuen bitartean, pum, bapatean, pareta baten kontra jo nuen. Hau ezan bidea. Orduan, beste estrategia bat probatzea proposatu nuen. Sistema bisual oso bat sortzera pasa nintzen. Logoak, tipografiak, kolore korporatiboak ordenatuz eta danak estilo berdinera eramanez. Baina hala ere, aurrera egiten nuen bitartean, pum, bapatean, beste pareta baten kontra jo nuen, zehose gaizki ari nintzen planteatzen. Eta hor, konturatu nintzen, elementuak ez zerela ari berdinetik tiratzen, ez zuen mapa berdina jarraitzen. Eta ikusi nuen, aurrera egiteko lehen da bizi jakin behar nuela ze istorio nahi duan kontatu, baina garrantzitsuena, zergatik eta zeinentzat ari nahitzen istorio hau kontatzen. Hori izan zen, estrategia aldatzeko momentua. Nik orain, kolorez aldatu behar dudan momentua bezala. Estrategia aldatu nuenean eta gauzak ordenatzen jundintzenean, egia esan, asko azkarrago hasi nintzen bidea topatzen. Eta aldi berean, irteera. Beste aldetikan, barkatu. Problemas. Oain bai, irteera topatzen. Baina, galdetuko duzue zer egin nuen irteera topatzeko. Ba bueno, beste gauza askoren artean, hasieran ez ere zuen kontatzen logo bat geneukan. Eta ni, istorio bat eman nion. Zergati bat, IFAM enpresa, nundik eta nora doan kontatu nuen. Berdina egin nuen kolore korporatiboekin, lehen eta bigarren mailako koloreak zehaztuz eta bakoitza zertarako erabiliko dugun. Eta azkenik, berdine tipografiekin. Lehen, erabiltzen ziren tipografiak ordenatu eta bakoitzari proposamen bat eman nion. Hau guztia egin ondoren, eta nire proiektua bukatuta ikusita, ulertu nuen garrantzitsuena ez zela inoiz laberintoa saihestea. Baizik eta mapa on bat lortzea, bertatik ateratzea lortzeko. Eskerrik asko. Bai, me salta un párrafo, pero así. Me salta un párrafo así del guión.
Misio bat duzu. Gaur egun, talentu digitala erakartzea geroz eta zailagoa da. Orduan, zergatik aukeratuko luke ideko? 3 minutu dituzu erantzuna aurkitzeko. Ordoa lehenengo pista. Zorte on. Inteligentzia artifizial honek 3 minutu eman dizkit bakarrik, baina 3 minutuetan ez dauka denborarik. Ea, lehenengo pista. Aplikagarritasuna sortzen den lekuan dago. Aplikagarritasuna. Agian ikasitakoa praktikan jartzen dugun lekuan, behar bada tailerrean egongo da nire pista. Bale, tailerrean gaude. Baina tailerrean zer egiten da? Tailerrean benetako arazoak, benetako soluzioak emateko, benetako erronkak egiten dira. Orduan zer horrekin? Claro, benetako erronkak. Talentu digitalak benetako erronkak behar ditu. Orduan hurrengo pista... Hemen dago hurrengo pista. Hasieran erronkak dira. Hurrengo pausoa hazkundea da. Hazkundea. Hazkundea garapenarekin lotura izan aldu? Ui? Eta puzzle hauek ze proiektutakoak izango dira? A ber, baina ez ditut ulertzen. 3 lauki berdin. Pieza berdinekin. Baina kasu honetan, 2 kanpoan gelditzen dira. Hemen berriz, bakarra. Eta hemen, denak barruan daude. Orduan zer? Claro, talentu digitalak ezin du geldirik egon. Hazten egon behar da, garapen bat izan behar du, garapen profesional bat. Orduan hurrengo pista, hemen dago hurrengo pista. Zerk egingo luke zu idekon gelditzea? Bueno, ni idekon gelditzeko, azteko, soldata on bat beharko nuke. Eta gero ja parkin pribatu bat izan ezkero niretzako. Baina, bueno, a ber, errealitatera bueltatuz. Nire ustez, malgutasuna punto oso garrantzitsua da. Bai lan egiteko orduan, eta bai telelan egiterako orduan. Baina garrantzitsuagoa dela uste dut hurbiltasuna. Etxean bezala sentitzea. Lankideekin gustora egota eta harreman onak izatea. Beraz, talentu digital bat erakartzeko ez da atributu bakar batean zentratu behar. Hau da, erronketan, garapenean, hurbiltasunean edo malgutasunean. Hain zuzen ere, nire proiektuan zehar aztertu ditudan atributu batzuk hauek izan dira. Eta gainera hauek nola komunikatu sare sozial bakoitzean. Eta hor dago azken erronka. Daukaguna nola isladatu. Misioa amaituta, hurrengo pausoa zurea da. Orduan, badakizue, talentua erakartzeko ez da beharrezkoa lan eskaintza bat soilik. Baizik eta erakargarria izatea. Eskerrik asko.
Gutxeia, baina ese mundu imale. Agertzen darien ja hasi pasetan. Bai, buen jo. Eta ikusi, bi enpresa ezberdin ditugu, biak antzekoak. Baina bezeroak bat hautatu behar du. Kasu honetan lehendabiziko enpresa hautatu du. Zergatik otea, modernoagoa, fidagarriagoa, zer otea. Nire proiektu honetan ohartu naiz, industria sektorean prezioak bezainbesteko garrantzia duela produktuak. Baina bada beste elementu bat, garrantzia oso handi hartu duena. Nire proiektua Eusko Autonomia Erkidegoan zentratu da. Taktikon burutu ditudan dualeko urte terdian, industria sektorean egin den ikerketa batean sartu naiz. 3 enpresa mota gehien bat bilatu ditut. Alde batetik, elementu honetan inbertitzen dutenak, baina ez zuzenki. Bestalde, zuzenki inbertitzen dutenak, baina inbertsio puntualak egiten dituztenak. Eta bestetik, etengabeko inbertsio batean sartuta daudenak. Baina ohartu naiz, inbertsio puntuala egiten duten enpresa hauek ez direla zuzenak. Hau da, ez dela logo bat aldatzea, ez dela webgune bat aldatzea. Beraz, etengabeko bide honetan zentratu naiz. Etengabeko bide hau, urtez urte, elementu honetan inbertitzen ari den enpresak dira. Baina ze hitz da, ze elementu da. Ondorio bat atera dut. Gehien dakitenek, badakite oraindik bidea oso luzea dela. Ikusi dugu, ez da urtez urteko errepide hori. Komunikazio departamentuan egon naizen marketingeko jendearekin, elkarrizketak egiteko garaian ohartu naiz, elementu hau, esango duzu, baina zein da elementua esan, noa esango dut. Elementu hau, etengabe egin behar den inbertsio bat dela. Ez dela inbertsio puntual bat, ez dela momentu batean egin eta nahikoa. Eta hitza, brandinga da, marka. Hasierako lekura itzuli gaitezen, eta bezeroak lehendabiziko enpresa hautatu du, ez? Ikusi ditzagun bigarren enpresaren atalak. Produktuari ematen dio garrantzia, prezioari, salmentari noski, baina epe laburreko ikuspegi batekin. Eta lehendabiziko enpresak branding landua du. Diagnostiko bat egina, merkatuan estrategia, nola joan merkatura, marka identitate bat, marka visual bat, aurretik aipatutako logo eta web berriak, hau da, implementazioak, eta importantena, jarraipena. Etengabeko jarraipen hori. Bigarren enpresak ordea, esan dugu epe laburreko ikuspegia duela. Eta lehendabiziko enpresak, epe luzeko posizionamendua bilatzen du. Eta lanean hau prestatzen ari nintzela lankide bat izan nion. Eta zuretzako zer da brandina? Esan zidan, itoitz, brandina definitzen duen esaldi bat asko gustatzen zait. Eta hauxe da esaldia. Zu ez zaudenean, zutaz esaten duena da brandina. Eskerrik asko.
Naik eta horrana Mondragongo Eskola Politeknikoa Hezkuntza Eskaintza berri bat dago MGPek Urrengo urtean zabaldu nahi duena Lanbide Heziketa eta ingeniaritza graduak Uztartzea eta eskaintzea da helburua 6 urten bitarte zoiek 5 urtetan Baina nola zabalduko dugu hori Zineri, nire marketing planari Eskaintza berri hau Euskal Herri osoari Erakusteko Matrikulazioak igotzeko Lanbide Heziketan eta gradutan Baina nola egingo dut horrelako zerbait Noski ba Amarreko marko teoriko eta metodologia batekin Hezkuntza merkatua ulertu behar da Ikasleen pertzepzio eta beharrak Profesionalen estrategia honenak Ta berizketa hori utzineri Nire marketing planari Eskaintza berri hau Euskal Herri osoari Behabra! Erakusteko nirekintzen bitartez Bidorrilak eta poliziek Galdetegin datuak, ikastekin elkarrizketak benchmarking da Beste zentroekin konparatuz, emek duala badakite zeren formula Bai, marketing plana, komunikazio estrategia, gazten ganantzea Beste Facebook eta izabidez, ikaslekin Konektatu behar dugu Etorkizuneko hezkuntza komunikatu Eskerrik asko. Ederra, aurkezpen amaierea epiko ukidoguena. Eta bueno, ikusi dugu lan guztik, ederra nivela, baina nivel Maribel, gu hazioa apuntik hartzen, atorren urteako geupe hausen berdoen ez, hazia apunte batzuk hartzen, ia nivela mantenuten duen. Baina bueno, gaurkoz aurkezpenak bentsat amatxu di, eta on zer dator, aldene. Oain, eukiko dugu 30 minutu, tartetxo bat, paimaiak baita erabakitzeko pixkat ebaluatzeko eta gero sarik banauko ditugu bueltan eta hori, bain ja libre. Hori da, sorte ondanei.
Kaixo berriro, ja baditugu sarituk eta, bueno, hasiko gaia sari banatzen. Transmititu duen energia eta jendea pizteko erakutsitako gaitasunagatik, 3. saria MGEP rentzat saria emango du Iban Garate, Mondragon taldeko komunikazio lankideak. Esaten nuen, erratzeko, bizok kalbuna oteko. Erratzeko eta bizok kalbuna oteko, tia. Ah, bale, bai. Hitz batzuk nahi behituzu esan, deikatoria. Bueno, oso nervioso neguan, eta igual oso ondo pasau dut, eskerrik asko zuen apoioa etxik hortik behitxik. Eta, bueno, espero ulertu izan ere bai lana, eta TFG-akin bastante, bueno, lanpetuta nago, eta, bueno, hori. Eskerrik asko berriz, eta listo, ondo pasau eta hori. Bigarren saria, narratiba, estetika eta balioidak ondo josi dituztelako, norentza da... Lurkoi! Saria emango du... Bueno, ez da entzuten. Bueno, el micrófono en sí palmo. Está bien, bueno. ya, bueno. Esa mine van a guaña. Saria emango du... Aurreago jarri. A ver, mikrofono honez gentzan ematen gero, ez? Ja, yo que sé, tú que mandio zu dicho. Nik ez dut igual. Bueno, eskerrik asko. Bueno, egia esan proiektu polita izan da, eta, bueno, gogotu egon gara ja bukatzeko. Eta, bueno, eskerrik asko berriz. Dedika berma batzuk. Kamara, ama, eskerrik asko benetan, Bueno, eta bain, lehenengo saria, Igor Eiakuriak emango do, eta inpaktu handiko aurkezpena egin dutela, ikuslen arreta bereganatuz eta balio estetiko handiko lana erakutsi dutelako, lehenengo saria, Eusko Ikaskuntzak. No, berba batzuk edo dedikabiko zuen, ez? Esker bat edo, bueno, zelan zentizaz, Ez dakit. Bueno, pues... Arritxo eta ez gauen espero, no? Bueno, ez dakit, zuk esan dena. Dokumentala momentuz gale hasi ditetan, oza, que artxiboa datu zenian, igual zehoz ikusteko aukeraukiko. Baina, ez dakit, goguakin bebai editetako, eta... Bueno. Egi edala galdu dugule dana. Egisa da. Egi da. Eta horixe. Ja bada hueltan ustegu, eta horixe. Hori, eskerrik asko. Horrez gain, epaimaiak aipamen berezia egin nahi dio, bila zaliari, baliabideen eta esenatzearen arteko uztarketa egokia egitagatik. Beraz, txalo bero bat beraiei ere, zein dutik. Eta bain? Eta orain, argazki orokor bat, zaritu guztien artean, zaritu guztiekin. Ardo beraz. Narea, mikrofona ja baukezu, Ja, baina, hau.
Bueno, eta orain bai, heldu dala momentua guztiok espero genuena. Nik guztot, danok etorri gara arrazoi bardinatxik, da heldu da lantxan garaxe. Lehen, geu jungo da, badezpadan konprobateko elikagasak eta ez da zela pozoin jute. Orduan, geu jungo da lehen, da zuek etorri atzetik, baina disfruta lantxe eta gozatu danaz.